Lezaman ez dira bakarrik futbolariak sortzen. Pertsonak garatzen dira. Bere egunean kamiseta oianztea, kolore hauen alde egitea, amestu zuten aurrak. Eta amets hori, hemen hasten da. Harrobian. Pase bakoitza, ahalegin bakoitza, erorketa bakoitza bide baten pasarteak dira. Non futbolak kirola baino gehiago esan nahi duen. Nortasuna parte sentitzea, konpromisoa da. Garatuz nace de esa esencia. Porque en el Athletic, la formación no es solo táctica y técnica, es aprendizaje, es crecimiento. A través de la Fundación Athletic Club acompañamos a los jugadores en cada etapa, ayudándoles a desarrollarse dentro y fuera del campo. La verdadera grandeza no solo se mide en trofeos, sino en el esfuerzo diario, en el respeto por el compañerismo. Athletic parte izatea privilegioa da, eta hemen, tresnak ematen dizkiegu bideaz goza dezaten. Futbolari eta pertsona gisa haziz. Garatuz futbola ulertzeko dugun modua da. Garenarekiko eta ordezkatzen dugun guztiarekiko harrotasuna sentitzea da. Kamiseta oianztea, futbolean jokatzea baino askoz gehiago dela ulertzea da. Hemen hasten da bidea. Hemen sortzen da etorkizuneko Athletic.